Bueno, jarraitzen dugu azteketako ariketekin, eta hemen dagoago bosgarren. Hemen logaritmoen propietateak aplikatu behar dira kalkulatzeko ematen den logaritmoaren balioa jakinda, haren logaritmoa eta beren logaritmoa zenbat diren. Bueno, ba, hasiko gara lehenengoarekin. Eta kasu honetan, batzuk osatuko zarie hauze dana pausu baten garatzen propietate guztiak batera aplikatuz, baina gomendio beti zaten da pausuz pausu egitea gauza, bale? Ogun lehenengo. Hiru erro denez, hiru erro goratu zaten dela bateren moduan, bale? Logaritmo aberriru zati amar biderbe. Orain, zatiketa hau kenketa bidez ingo dugu, baina gogoratu bateren danerekin doala. Beraz, bateren, parentesia, logaritmo aberridu, ken, logaritmo amarbe. Horein, hemen, bi hauetan, hemen tamen, ingo dugu, iru atararen ingo, esango da, bateren, iru bider logaritmoa, ken, eta ken hori doia hortik urtengo dan guztiarekin, batuketa bat urteten denez, izango da ken logaritmo amar gehi logaritmo be. Iturein, ez dago ordeztea baino, ez dago, egin behar, izango da, bateren, iru bider 0,1, 0,2, ken logaritmo amar da bat, eta ken logaritmo be, minus 0,2, ba, ken minus 0,2, holan. Minus 0,2 da 0,2 plus. Eta, hemen, berbi duzanaz, berbi da, parkatu. Hemen berbi da zan, berbi, beraz hemen bi, beraz hemen 0,2, eta hartzen da hemen minus 0,6. Minus 0,6, zati iru. Hau da, minus 0,2. Minus 0,2. Errepikatuta, pausuz pausu, lehenengo, bateren atara, gero, zatiketa, kenketa bihurtu, gero, berretzailea eta bilerkaketa hau, ba, hau, bidatzen bidali berretzailea eta bilerkaketa hori batuketa bihurtu, eta gero, ordeztu. Ordeztu ondoren kalkulatu. Bale? Bigarrena. Bigarren honetan, gogoratu, logaritmoaren berretzailea, oza, berbi hori, igual komeni dala idaztea horanik. Ikusteko propietateak nuna aplikatu batean, hemen, eta gero, emaitzari berbi egin. Kasuta izango da, iru logaritmo A, eta dena berbi. Logaritmoa 0,1 denez, ba, bide diru, 0,2 berbi, hau da 0,09. Eta amaitzeko hirugarrena. Hirugarren honetan batzuk asko esatearren egin duzue zatiketa hori kenketa bihurtu. Gogoratu, zatiketa kenketa bihurtzen da zatiketa badago logaritmo barruan eta bihurtzen da logaritmoen kenketa. Bi logaritmoen zatiketa badaukagu, hau da, hauze badaukagu, logaritmoa, ken, logaritmo B. Baina, logaritmoa, zati, logaritmo B, izan ezkero hemen ezin da egin ez ez. Bale? Beraz, goikuan, egin dezakegun gauza bakarra da, hauze biderkaketa, ba, batuketa bihurtu. Zan, logaritmoa, gehi logaritmo B, zati, logaritmo B. Eta hain ordeztu. 0,1, gehi minus 0,2, zati minus 0,2. Gatuko da, minus 0,1, zati minus 0,2, oda bat biten. Bale?